Belaunaldiz belaunaldi baztandarron elikadura ona izateko iturri bikaina izan da. Izan ere, gaur egun gure baserriek eta landa inguruneak oraindik kalitate handiko elikagaiak ekoizten eta eraldatzen dituzte. Gogoan izan behar dugu, bertako produktuak ekoizteak eta jateak gure elikaduraren jabe egiten gaituela. Landa ingurunea, baserriak eta paisaia zaintzen laguntzen digula, eta gure nekazaritza, abeltzaintza, elikadura eta ekonomia jasangarriagoak egiten dituela. Zentzu horretan Baztango udalak sektore hori bizirik irauteak duen garrantzia defendatzen duenak baztandarrok jakinaren gainean egotea eta sensibilizatu nahi ditu bertako produktuak jatearen garrantziaren inguruan. Hori dela eta elikagaiok geure eguneroko elikaduraren parte izateko helburuarekin zerrian halako baztan proiektua martxan jarri du. Gaur tarta bat prestatu behar dugu, baina izan da patata eta haragiekin. Hau da, patata tarta, kurruskaria, boloñesa erara. Eta hortarako, haragi xiatua erabili behar dugu. Hazienda batez ere behi hazienda baserriaren aberastasunaren sinbolo gisa hartzen zen. Prestatu behar dugu untekoan, patata tarta, kurruska, boloñesa erara. Orduen, base bezala erabiliko dugu patata xiatu dugu, mandolina batekin, albezenaz baita ere xuritzeko tresna horrekin egiten alda. Xerra finak, hau forratzeko moldea. 4 patata ertain, gero 300 gramo haragi xiatua, aratzena, tipulina bat, gero irina koilara bat, tomate frigitua 100 gramo, eta gero gazna. Orduen, eta gatza behar dugu ere bai, oregano pixka bat, eta esnea. Orden hasiko gara. Frigitu behar dugu zartain batean tipulina, haragiekin. Berde pixka bat ere probetxatuko dugu, tipulinarena, fresko balime da, xamurre egongo da. Daudena, haragiekin, frigitu behar dugu, suan, pues. Utziko dugu pixka bat frigitzen, haragie bota baino lehen, eta biztartean egiten alduguna da pixka bat forratu gure tartera. Orduen, ez txikitzeko patata tarteran behar dugu igurtzi edo mantekillakin untekoan eta botoko dugu panrai hau, ogi xigortua. Egiten alda ere olioakin, baina, untekoan behar dugu urina pixka batekin, ongi igurtzi ez txikitzeko gero patata. Horrela nahiko, eta egituko dugu ogi xigortua, ongi denean. Paretak eta dena, eta sobrantia kenduko dugu. Eta forratuko dugu patatekin gure moldea.
horrela. Eta horrela. Listo. Eta pixka bat botako dugu. Patatei. Eta jazta. Eta horrein ja, frijitu behar dugu haragia tipulinak. Aratxekia biologikoki balio handia duen proteinen iturri da. Proteina baten balio biologikoa neurtzen da proteina horrek gorputzari behar dituen aminoazidoak emateko duen ahalmenaren arabera. Eta pixka bat botatzen diogu. Irina koilara bat. Minuto bat edola egosten dugu irina. Eta orain, hau koilara da esne. Bexamel antzeko bat egiteko. Pixko bat onartzen du. Tomatea ere egiten dugu. Oregano pixka bat botatzen dugu. Listo, orden gure relleno. Hemen dugu patata ja prestatue eta hemen dugu gure relleno eta orain gainetik tapatuko dugu patata pixka batekin. Laxen. Eta pikin bat botako dugu. Pixkez, zeren gero egitean dugunean jarriko dugu gazna gainetik eta horren ja. Eta olio pixka bat. Eta labera. Ja prest dugu gure labea 180 gradutan eta 30 minutotan prest izango du. Beraz, sartuko dugu labea. Ba al zenekien esneko aretxea amaren errapean dagoenari erraten zaiola?
Bueno, erekiko dugu ikusteko jarine dagoen, bai, eta orain botako dugu gazna gainetik, eta gratinatuko dugu beste minuto bat, eta prest izango dugu gure tarta kurruxkari. Patata eta haragi tarta. Listo? Hemen dugu gure patata eta haragi tarta kurruxkari. Eta orain, platerara bueno, zuek ez dut nabaritzen, baina ez dakizu zein useina atratzen den hemendik. Listo? A ber. Lagunduko gara pixka bat. Ops. Listo. Patata tarta kurruxkeria boloñesa erara. Osagaiak boloñesa egiteko 300 gramo haragi xetu, tipulin bat 150 gramo tomate frijitu, goiarakada bat irin, 4 goiarakada esne, oreganoa gatza eta olioa. Tarta egiteko 4 patata ertain zuritu, gurina, olioa eta gatza. Hemen dugu gaur prestatutako errezeta. Patata tarta haragiekin boloñesa erara. Patata tarta kurruxkari. Ikusten duzuen bezala, ze itxura duen eta ze zaporetsua den, seguro denon gustokoa izango dela.